Esan zigutenez oso ongi pasa zuten. Eskerrik asko etortzeagatik eta zuen arreta guztia gure eskertzeko. Agur eta guztiak. Nire ustez oso polita izan da, baina momentu batzutan aspertu naiz. Beraz nire botua ezezkoa da. Nire txikitako aitapena, garri uste eta orduan nire botua behezkoa. Txikitan pelikula ikusi nuen, eta txikitako oroitzapenak ekarri dizkit. Orduan nire botua baiezkoa da. Dantzak, antzerkiak, abestiak, dira oso polita izan da, orduan nire botua baiezkoa.